Bueno, laboral kutxan, esango nauke, batez ere, COVID-19-ak lehentasunak aldatu dituela, ez? Bueno, oin gure lehentasuna pertsonan osasuna eta segurtasuna zaintzia eta bermatzia da. Bueno, osasuna eta segurtasuna arriskuan ikusi da momentuan, hori gure lehentasuna izatera pasatu da. Baina, bueno, gu bestetik be, bagara gizartari funtsezko zerbitzu bat emuten dotzon entitate bat, eh? Eta, bueno, osasuna eta segurtasuna bermatze hori, gure bezeroei eman behar dotzauen zerbitzuarekin bat etorri behar izan da, eh? Esan edo, guretzako alde batetik dau negozioa, baina lehengo dau pertsonen osasuna eta segurtasuna. Egokitzapena guk oratu gauen COVID edo batzordea edo krisis batzordea eratu gauen leloko bileren gauen otsailaren 28an. Penintsulan egon zan leloko kasua izan zan otsailaren 24an astelen bazan eta hor gogoratzen doia Martizenean hasi ginela medikuagaz da hitz egiten tondiokan eragina eta horretzauen kontzientzia gehiegiri, baina erabaki gauen batzorde bat eratzia. Eta batzordearen lehengoko bilera izan zen 28an, eta hortik aurrera lanegun eta astebukara batzutan bebai, egunero gure lanegun hasten dugu batzorde horren bilerarekin. Batzordeak itzen dagoena da, pixkat, COVID-krisiaren jarraipena egin, egoera zein dan, erakunde ofizialak ze erabaki hartzen ari dian, ze gomendio egiten dagoen, aztertzen dugu zein dan gure egoera, erakundearen beraren egoera, eta hortzik babiatu dugu denboran erabaki ezberdinak eta neurri ezberdinak koordinatu izan ditugu. Momentu honetan, neurriak hasi gara hartzen poliki-polike, lehenak hartu genituen martxoak 3an, eta hortik aurrera, martxoak 14an, alarma egoera dekretatu zenean beste neurri batzuk hartu izan ditugu, eta gaur egunengo egoera da, zerbitzu zentraletako plantilla osoa telelan egiten ari dela, hortarako egin genduen lehengoko froga pilotu antolatu genduen martxoak 11an eta horrela martxoak 16erako danok ari ginen telelana itzen. Gero bulegoetan egin duguna da azkenien bulegoetako pertsonak izan dut, ez? Azkenien gizarterako zerbitzu oinarrizko zerbitzu bagara, zerbitzu esentzial bezala katalogauta gauz, ordan bulegoak irekitak izan behar ditugu. Eta bulegoko pertsonen osasuna eta segurtasuna zaintzeko ere, egin gauena zan, plantillak bitamanatu, plantillak desdoblatu, eta egiten duguna da, bulegoetako plantillak azte bete egiten dauen lana bulegoan, eta beste azte bete egiten dauen lana etxean. Eta baita ere, murriztu duguna izan da, kutxa zerbitzua. Kutxako zerbitzua beste ordutegi badauko, murritzaua, eta eskaintzen dugun gestiorako zerbitzua, aldez aurretik eskatzen duguna da zita eskatzea, eta aldez aurretiko zita horrekin egiten dugu, eramaten dugu zerbitzu hori. Hasi baten, harin egokitu ziren, eta nik uste dut azkenean hasieratik, jendiak oro har oso konpromiso eta oso responsabilitate edo inplikazio altua erakutsi dauela. Bai esan, bulegoetan urduritasun maila handiagoa izan da, horren kontziente izan gara eta hasieratik saiatu izan gara, bai esan ditudan neurri antolaketari dagokionez, neurri horiek hartzera, baina bai, manpara jarri ditugu, gelak banatu genituen martxo hasieran, eta beste neurri batzuk ere hartzen joan izan gara, baina oraindik ere bulegora lanera joateak nolabaiteko urduritasuna sortzen dau, ez? Azkenean jendearekin kontaktuan zauz, distantziak mantentzen saiatzen dira 2 metroko distantzia horiek, eta horretarako kartela jarri ditugu, eta hori gomendatzen du, baina batzutan zuk ez duzu neurtzen bestiak, ero ez duzu kudeatzen bestiak nola ze portaera daukan, ez? Orduan, sortzen da urduritasuna bulegora lanera joan beharrak. Eta hori gero, azkenean, gai honekin bebak pertsona bakoitza daukun sensibilitatea desberdina da, eta batzuak ikusten dauen modu baten, eta urduritasuna sortzen dau, eta beste batzuei ez.
Bueno, ikusten dugu momentu honetan, jo, dauz departamento batzuk lanez gainezka dausenak, ez? Guztionek esaten hauen, jo, ze aldatu dotzo laboral kutsai. Bueno, esaten hau, leloko ze aldatu dozkuna da, esaten hau, lehentasunak, ez? Ba, osasuna eta segurtasuna jarri dugula beste guztiaren gainetik, jo, baina lan egiteko modua aldatu da, hor esan dut, baina beste modu baten lan egiten du, horrek ekartzen da ona, taldeak kudeatzeko, lidergorako, jo, ba, modu berriak, nik uste dut ere, jo, ba, nola baitere, ba, bizitza pertsonala, laneko orduak hori dana astoratuta dagoela, ze egun dien lanerako, ze egun dien zaintzarako, ze egun dien norberantzako, ze ordu dien egun bakoitzian, ba, hor bastante, nik uste dut, dana nastua dagoela, dana hor muga guztiak lausotu diela, eta horrek nola baiteko, jo, azte santu guztien zaten gomenez, nola baiteko nekia ja, somatzen ari garela, eta guk, ba, bueno, zenbait departamentutan, ba hor ba indarrean jarri den neurri guztiekin eta ba lan karga handia dau, Eta orduan ba bueno, jendia pixkat nekatua ere bai, Nekatua ere bai eta pixka nik uste dut buelta edo uste dut askok telelanetik, baina bueno, nik uste dut hau estala telelan ohikoa, Honekin telelana baloratzea besta elitzake justo izango, baina bueno, ba gaur egungo egoera normaltasun egoera gaitzik asko gustot aldatuko laukiela.